Aizu Nerea, non gaude? Lekun berrireneko? Lekun berri, lekun zar existitzen da. Umeretxe etorre zara gau. Tira, kilkin etorri gara, ezta? Zergatik galdetzen duzu hori? Eta tren hori? Garai batean Donostia eta Iruña bitartean ibiltzen zen, Plazaola trenaren oroigarri badugu hori. Eta mendi pasatzen zen? Bai, meategietako burdina garraiatzeko erabiltzen zuten trena. Gaur egun ez dirudi martxan dagoenik. Beno, garai hartako trenbidearen barna, txirrindaz eta oinez ibili gaitezke gaur egun. Benetan? Bai. Lekun berri eta Andoin bitarteko zatia, orain bide berdea da. Pena txirrindula ekarri ez izana. Ikusiko duzu. Tunelez eta magiaz beteriko 54 kilometroko ibilbidea da. 54 kilometro ez ditugu denak egingo, ezta? Lasai, eneko! Pena oinak etxean ez dituan utzi. Ikuspegi ederra dago. Paradisua da, hau bai. Bakizu, bidean, astizko kobazuloa seinalatzen duen kartela ikusi dut. Bai ezaguna bezain ederra da mendukiloko loizezuloa. Bakizu, aspaldi, gure arbasoak bertan bizi ziren eta horrek zirrara sortarazten dit. Eskerrak ez zinen garai harta jaio. Zergatik diozu hori. Inguru guzti hau internetez eta telebistaz ezagutu nahi zenuelako. Ia zen besterako, Nerea. Bida hartalde bat. Ardiek ere zirrara ematen dizute? Ardiek ez, baina ardigaztak bai. Badakizu hartzaintza dela aspaldiko lanbide bat? Jakina, gure arbasoek ere ardigaztak gustoko zuten. Aralarren hartzai txabola asko daude. Bai, hartzainak mendian bizi aldira. Ardien atzetik ibiltzen dira, neguan baserrian eta udan berriz mendian. Benetan? Bai, neguan hotza egiten duenez, ardiak arditegi eta baserri inguruetan egoten dira. Eta udan berriz mendira egotzen dira belar goxoaren bila. Horregatik ardiei mozten diete higia uda aurretik. Bai, beroa ez pasatzeko eta bide batez artila egiteko. Aizu, ardiei jaten duten belarrak eraginik aldu esnearen kalitatean. Zugarri, zenbat eta sanoagoian, orduan eta ez negozioago ematen dute. Horregatik da hain goxoa Aralarko gazta. Bai, zera, Aralarko txakurren esnearekin egiten da gazta. Txakurrekin diozu, benetan? Zergatik egiten duzu barre? Txakurren esnearekin ez dalako gaztarik egiten, eneko. Nea. Tira, ozen. Aizu Nerea, nora ekarri nauzu txakur esnearekin gazta egiten den herri batera? Ia, barai beharren gaude. Barai barren. Oiek maioak aldira. Bai, bertan Aralar mendilerroko 2 mendirik garaiena daude. Aldaon eta Intzadorrea. Banekien. Bai, ziur, internetez begiratuko zenuela, ez da? Bai, aizu, zenbat biztan ditu herri honek? 100 baino gutxiago. Ze txikia. Ala handia. Nola haundia. Herri bateko biztanleko purak ez du herri bat handi egiten. Bertako jende jatorra baizik. Eta ze herri ditu inguruan? Hiri, Baslekun, Berri, Albiasu, Uarte Arakin eta Errazkin. Uarte Arakin esan duzu? Ezaguna egiten zait herri hori. Artzain txakur lehiaketaren gatik izango da. Artzain txakur gaztagatik? Agian. Kalte jazuanko gizonari. Ozen. Kaixo. Kaixo. Kalte jazu. Zure txakurrak ematen aldu esnea gazta egiteko? Zure txakurre. Neiko ardi bada hemen. Eta txakurrek ez dute ematen esnerik ez? Ez du probatu binipen.
Neiko ardi baukiu eta... Hola, Inez. Hemen kalen agian baina hemen ez, hemen ardi neiko dauzkiu. Lastima. Horaitu, ardiek ematen dute esnea. Eta behiek. Baita ere, txakurrek ez. Eta dendek. Dendek. Eneko! Bueno, eta ez dakit, nola izena duzu? Mikel. Baraibar oso politia da, Bai. Hemen bizi zara? Taki zertzara Baraibarren? Udara nahitzen naiz mendien itxiturek eta egiten, negun beste lan batzutan egiten naiz. Hemen Baiaran alkaten hau. Baiara di 16 herri eta udal bat. Alkate jauna. Oia, altueragatik neurtzen alkatea. Bai, altuna behartela eta... Gazta ingoa hemen, ez? Amaiten. Bai, gaztekin da, bai. Eta ona. Oso ona, egin omen da. Probatu beharko. Ez dut gazte jaten, Ez, Baina oso ona omen da, bai. Eta nola egiten da gazta? Lehenbizi esan beharko ginuke, belarra bildu behar dela, udaran ardik mendin jaten du. Eta gero eguarri inguru hortan axurik jaiotzen du, eta ja hortik aurrera esnea gesten zaie ardiri. Eta gero prozeso baten bidez, esne hori gazta bihurtzen da. Eta gazta egiten da hemen, Bai, hor anatxonea, no, egiten da, etxe baten egiten da. Prozeso osoa hemen egiten da. Probatu barko dugu, ezta? Guazen probatzea. Hemengo gazta. Bai. Ba, Mikel, eskerrik asko, Vale. alkate jauna. Zain du. Bueno, Aio, aio. venga. Zain du txakurra, Aio, bai. Aio. Agur. Zia atorra gure laguna, Bai, gazta honek sekulako itxura dauka. Probatu nahi duzu, ala? Jakina, esan dizut da, internetez eta telebistaz ezin direla gauza asko ezagutu. Eskerrak ez den txakurresnez egindako gazta, Ez dakidana oraindik da, ea inguru hau paraditsua iruditu zaizun. Hengo gazta probatuko gu eta gero kontatuko izu. Ona. Guazen. Right.